Orentxe hasi eta bideo hau bukatu bitartean, Bernardo Atxagaren lau olerki entzuna ahal izango ditugu. Lehendabiziko biak Etiopia liburutik atera ditugu eta beste biak Ziutateaz liburutik. Has gaitezen bada Etiopia liburuarekin. Bideotxoan edo dokumentaltxoan esan dizuegun bezala, liburu hau 9 zirkulotan banatua dago. Marcel Chauvin, Etiopiako area ezberdineko 9 zirkuluen jolasari jarraituz. 9 zirkuluen artean, nik uste dut bitxiena 8. dela. Begira nola idazten duen Bernardo Atxagak 8. zirkuluko lehendabiziko olerkia. Zirkuluen jolasari ekin aurretik, hiru sarrera egiten dizkio Bernardo Atxagak liburuari. Lehendabizikoan, liburuaren prozesuaz mintzatzen zaigu. Bigarrenean, Kain eta Abelen historioaren bere bertsioa ematen digu, eta hirugarrenean egiten du nire ustez benetako hitzaurrea. Piolet poeta lirikoari buruzko zenbait apunte izenburupean. Orain entzungo dugun olerkia, Bernardo Atxagak bigarren zirkuluan kokatu du. Eta erdoilaren tristeziarekin batera esanez hasten da. Esan behar dizuet, olerki hau Ruper Ordorikak abesten duela. Beno, hitzak alde batera utzi eta errezitalariaren eskuetan utziko zaituztet. Entzun, entzun arretaz olerkia. Gero arte. Erdoilaren tristeziarekin batera, ziutate honen soinekoa udazkenean lambroa da, eta bere sabaia laino baso bat, non biziden ilargiaren badaezpadako agonia, eta kalatxorien abi eskaleen sakelak, eta sukalde proletarioen argi urdinskak, murrail erraldoiaren begi gauero. Zubi zaharrenetatik, ibaiari so berripaper saltzailea, hitz ez ezagunen iztegi bati bezala. Bus txofer batzuk boseolari ilaz mintzatzen, apatridak bailiren trenak, memoria karriken fatalidadean galduz, denboraren oial singlea arratsezkoa soilik. Arrabita baldarren nostalgia kantoietan, eta aruntzago mozkorrak, kale garbitzaileren belegi bizia, beste zubi bat prostitutak.